hile bizen, 3 pelota zagotu zan buruen. 3. Bat da bitxori zen Bergaran, da hori, Tolosan. Tolosan 3. amostana Arroyo, zizan, arreke jibana gare jonun, da 3 gunin klinika nuen, onuzen klinika San Coloma izan Damian, Tolosan. Onuzen 3 gunin. Eta gero, sartu naban, sartu hostan hain bilurre, hori, anai liga ikastena Ameriketan urtazko, Ameriketan bizida. Pelota bere, zestan edo, zestan. Ari izkatu nintzen, ari bituztan kaskua. Zestan dut albaino kaskua. Nik urte naban jokatzen, kaskua. Kasko eta guzti. Sekule ino biztu, pelotari den urte, kaskoan urte naban jokatzen. Claro, ez que irubidar golpe hartote ostean. 7 partio jokatu ninduen kaskoaz, 7. 7 garren nien, arra partio hori zen, sumaitzako botoin, harrike botan naban kaskua. Gaurko goneko kasku izan mazien, segidu gonaban. Baina orduan kaskueko ikuna dine astune ziren.